Iepa gazteak, gaurko zaioa oso gaineroa izango da. Zergatik, ba, rock talde baten inguruan arituko garelako. Talde hau, seguruenik zuek jaio baino lehenagotik ere bazebilen musika egiten. Izan ere, 1987 urtean jaio zen, eta orduz geroztik darama jotake musika egiten. Rockero hauek, Lazentian elkartu ziren Roberto Iniesta buruan zelari. Orain badakizue, bai, Extremo hori buruzari naiz. Naiz eta taldea 1987 elkartu zen, bizitzaren gauzak direla medio, taldekide gehienek alde egin zuten Roberto bakarrik utziz. Hortaz, berak erabaki zuen Euskal Herrira etortzea, eta hemen, Platero Ituren gitarjolearekin, Iñaki Antonekin bat egin zuen. Eta beharra dago, Extremoduro taldeak oso arrakasta handia lortu zuela bere garaian eta gaur egun ere mantentzen duela. Orain, beste musika talde asko jaio dira, bere hilo musikala jarraitzen dutenak. Besteak beste, Marea edo Pontxoka. Extremoduroko kideek beraiek aitortu dute, eragin handia jaso dutela rock and roll beste talde batzuen gandik. Aipagarriena, AC/DC dugu. Hala eta guztiz ere, esan genezake haiek euren estilo propioa egin zutela. Rock urratzaile edo transgresiboa. Horrek, hain zuzen, eman zion izena haien lehenengo lanari. Hasiera batean, zuen tukaza nosotros en la hoguera izena eman bazioten ere, aurrerago, bermoldatu eta berriro argitaratu zen rock transgresibo izenarekin. Haien dizkarik ospetsuena, 1986 urtean kaleratu zuten, Agila izenekoa. Dizka horren barruan, abesti bat, Zopaiazo, bideoklip onenaren zaria jaso zuen Espainiako bideoklipen zari banaketan. Talde honen letrek beti bilatu dute nolabaiteko aldarrikapena. Taldeko kideek ez duten ospea helburutzat. Kontua kontu eta haiek nahi ala ez nahi, asko izango dira etorkizunera pasako diren Extremoduroren abestiak. Evaristo, Golpa, Salir eta bar luze bat. Beno lagunak, gaurkoz nahikoa dugu. Laster hemen izango gara musikaren inguruko albiste gehiagorekin. Ondo izan eta laster arte, aio!